Kaixo danoi, kaixo eta ongi etorri Galdegazteren beste saio batera. Gaurkoan Mariaren Lagundiko ikastetxekuak ditugu gurien. Egunon? Kaixo, Jum naiz. Ni Ane. Ni Ariane. Eta gurekin gonbidatu gisa, Anixe Uribarren musikarixa. Kaixo Anixe, ze moduz? Kaixo, ondo. Zeuek ze moduz? Ondo, ondo ez da. Honeko gotxo etorri die, galderak itxeko prest. Esan bidana da, platuen gehugo bezala, baina, zoine klasekideak be, realizazio gelan da zela, Irene Malen ekinenara eta Ainoa saioa jarraitzen. Eta, saioa hasteko, Anixe pizkatxo bat ezagutzeko bideoa ikusiko. 1986an jaiotako Arrasatear konpositoria eta abeslaria dugu gaur gonbidatu. Anixe Uribarren, musikalen panoramako hiri-generoan aintzindarietako bat da, reggaetoia eta afrobita lantzen ditu euskaraz eta Ode Toilet kantuarekin egin zen ezagun. 10 urterekin biolina jotzen hasi, 18 urterekin YouTubeko bideoetan oinarri instrumentalak bilatu eta Audacity programa erabilita hasi zen kantuak sortzen. Aita ere izan zuen bidelagun aipaturiko programa nola erabili erakutsi zion eta YouTube aipatu dugu eta han ere igotzen zituen sortutako kantu batzuk, hori bai, modu anonimoan izan ere lotxa ematen zion eta jendeak zer esango ote zuen beldur izan da denbora luzez. Hori bai, 10 urte beranduago indarrak atera, beldurrak albo batera utzi eta argia ikusi du Anixeren musika sorkuntza lanak. Erabaki hori hartzerako orduan etxekoen babesa izan du eta ez dakit asko jakingo duzuen, baina etxepetaldeko Jan Uribarren fane, anaia du. Jakin, berak eta lagunek izan dituzten esperientzia pertsonali buruz idazten duela normalean, beraz bere kantuak entzuten baditugu hobeto ezagutuko dugu Anixe. Gure bideo podcastean baina kantuak entzun, kantuan egin edo eta Bergarako Mariaren Lagunde ikastetxeko ikasleek egiratuko duten solasaldiarekin gertutik gehiago ezagutzeko aukera izango dugu. Kantuan esan dut, baina argi gelditu zaigu aurreko saioetan jada gure aurkezle Imanaz, Beloki, Goienakoak, ez duela lortu oraindik ahots teknika honik. Ia denboraldia amaierarako nota bat tonuan eman dezan lortzen dugu. Ez dugu erronka makala. Baina jarrai dezagun gurean, musika kontuak aipatu ditugu, baina ikusentzunezko komunikazio ikasketak eginak ditu eta marketing digitala oinarri duen masterare egin du Uribarrenek. Euskal Herri osoko agertokia konkistatzen hasi da Anixe eta gaurkoan gure platoa konkistatzeko prest dator. Beraz, az dadila festa. Anixe Uribarren, ongi etorri Galdegaztera. Bideo darra, ez da, Anixe? Bai, oso politxa, hor, TikTok batetan agertu da. Ganetik, internet bai mundu zabala da, goienan bepa dauz, artxibuak, eta, horti tiretuta olako bideotxoak urten die. Anixe, ikusiot, ekarri duzula sintak gaurkoan, ikaslien dako, ez da? Suposatzen dut? Hori da, atara nagoen azaro bukaeran atara nagoen epia, dauko izena Paranoia, eta esan dut, jarri nintzen superposik esan suztienien ikasleak nirekin gure zabiela elkarrizketatxoa egin, eta esan, bakoitzan dako ekarri dut kaset bat, eta holaxe. Gaur egun gainera, erraixe ez da izango, ez? Kaset honek entzutia bebai, ez? Gailu euki bihar. Hori, jendeak ez dako nun entzun. Eta aurrekoan, nik aititan kotxia erabiltzot, ontxe dala nire aitana, eta hor bakarrik aldot entzun. Beste ingen bezidot entzun. Baina, zue badukotzu kaseta? Ke ba, baina dekoratzeko bali dute, así que portada politxa. Esan bidana da, Anixe gainera, ekarri dauen gauza bakarra, ez tala hau. Ez que, ustotala, denboraldi ontako gonbidatuiko onena, ze gozarixa ekarri duzko gaurkoan, eta ez nola nahikoa, ez da, Anixe? Bai, ekarri dut kalabaza tarta, emuten dau zanahoria tarta, baina da kalabaza tarta, eta gero gozaltzeko. Ariane kontuz, atzamarra sartu barik, Hau geroko. Hori da, gero jango. Anixe, musika urbanua itxendo zuzuk, zeuik, entzuten duzue, musika urbanua, ze estilo? Nik ez, nik reggaetoia, erderaz. Ni gehiago euskaldunak tala. Ni gehiago reggaetoia atletik noia. Musika urbanua zabala da, horbe estilo diferente pila badaz, eta Anixe, zeure lana, zelakoa dala esango zeuke? Dan eustartzen dau, hildo batetik doia? Nik ena zisten bapezetara eta jorratzot estilo mordo bat. Guztetajat gainera, aurrekoan adiozin hauen abesti bat, ontsa bertan dara nire isago gokuena, perfumea arabe dauko izena. Ez dakit entzun duzuen, baina ez bozuen entzuteko modukua. Eta da Detroit Trap
dala, estatu batuetako musika estilo bat, nahola, espero inoiz ingo nahola estilo hortako musikia, baina zelan danain zabala musika urbanoa, eta niri bebai guztetan jaten ezain beste musika estilo ezberdin, egotenaz probetan etxian, bit desberdinekin taolan, eta urtetzen danakin aurrera. Eta, zu noiz hasi zinen musika sortzen nola, ze inspirazio hartu zinun hasteko? Behitxu, nik betidanik musika guztau jat mordo bat, entzun dut musika mordo bat niretiak erregaletan zuztan urtero CD-ak musika mordo batekin estilo ezberdinetakoa, momentu hortan uste dut ziela pirata, CD baten sartu zaben mordo bat abesti eta holan, eta txikitatik guztau ja mordo bat, gero hasi nintzen biolina, 8 urtekin edo hasi nintzen musika eskolan, eta biolina jotzen, eta hor, beti egonaz musika munduan sartuta. Zarzuela me bai jotzen naben biolina, baina abesten eta profesionalki kantuko klasiak ez nauen jaso. Eta gero, ni hasi nintzen, Donostin bizi izan nintzen urte bat, 17 urtekin fan nintzen bizitzen, edo 18, ez dakit zenbat urte, 18 uste dut. Eta horra hasi nintzen, esan da lehen bidixuan, Audacity programakin musika itxen, abestixak itxen. Erakutze zuztela nire aitak programa hori. Eta horra hasi nintzen, baina esan dauen moduen, enitzen ausartu, ataratzen eta holan, eta inspirazio aldetik hor nik uste osala gehixen bat Miley Cyrus, gero txikitatik guztau jamordat Maria Isabel, mitika Maria Isabel, antes muerta que sencilla, hori beba izan. Baina nik uste momentu hortan zala gehixen bat Miley Cyrus, eta mitiko Kesha bai guztagaten mordo bat. Eta gero egia, hasina zenien oin ataratzen musikia publiketan jendean handako, izan da nik uste bat ez ikusi naholako Etxepe, Zabiela itxen gauza politxak, oinarte igual ez nitxunak ikusi euskal musika panoraman, eta zanen, eske alda inau, eta jende hau sartu da gainera nire lagunak, nire anaia eta holan, eta nire sartu nintzen. Eurekin batera gainera, injozu kanturen batero beste, bai? Hori da, inauen, lehengo abestixa inauena izan zen Ode Toilet nire anaiakin batera, fanekin eta densokin batera, bai. Eta musika itxia, batetik, bestetik, ikusentzunezkoa ikasitxakoa zara, bideoklipak eta itxeko gaitxasun hori badokotzu, begixa bai. Baina gero, oholtza batera igotzia eta jente danan aurrien kantetia eta dantza itxia hori ja diferenti izango da ez? Bai, oso ezberdina. Hasieran kosteta jaten, ontsa jasina soltetan apur bat, egisa ez dutela itxen koreografiak eta, abestu itxen oz, entretanaz ondo abesten, ze urduritasunak bai geratzen apur bat, askotan ura biedot, bordo bat ur. Eta baina bai, egisa da guzteta jatela mordo bat. Hasieran kosteta jaten, jartzen ditzen jota urduri, oin bai jartzen az urduri, baina hasinaz disfrutetan. Orduen bai. Eta noiz izan zazure lehengo kontzertua eta nola sentidu zinen? Bale, izen zan, Gasteizen, esan izan nire lehengo kontzertua ez da genuen izan zan. Bai, lehena abestu nagoen astenatoki baten, izan zan Etxepekin Gasteizen. Eta abestu nagoen Ode Toilet bakarrik. Eta nagoen super urduri, hautzak tembletaz ez da mordo bat, lokura ondako dela gainera bidixua. Eta baina oso ondo pasau nagoen, porque torri ziren lagun mordu bat ikusten. Eta horri abestu nagoen bakarrik abesti bat. Eta egisa abestia bakarrik dela, igotzezare jota urduri eta ez dutzu muten denbora disfrutatzeko. Orduen da un poco, baina eta gero ia lelena izen zan jandakin, nire lagun batekin bai musika itzen dauena, Durangon, Plateruenan, bai. Eta oso ondo, oso urduri, baina posik disfrutetan. Osa, bai, egisa asko ez nagoela disfruta, baina apurua bai. Eta lehen esan dozu zure referentiak txikitak zeintzuk ziren, mundialki gaur egun zeintzuk dira? Referentiako lan kantantiak bat gial, da nik uste dut gehixen guztia jatena. Gero Rihanna beba izen da, Raye guzteta jatasko, eta entzutot Babi, ez dakit ezagutza zuen, Espainiakoa da. Lunaki beba guzteta jatezke daukot, berez, bebe, deske, hauen... Bakarrik bat gehiago. Egisa da entzute dutela musika mota
asko eta jende mordo bat, baina holan erreferentiak batez be emakumiak, Batgial, Raie, eta hori, bai. Dana gala, musika estilo ezberdinako bai, entzun behar dira bai, gurusun hori itxeko bai, ezta? Eta esan duzu gaina danetik guztagatzula ikutzia. Pasetan da gero igual, ez dakit, adibidez, Rihanna asko entzun ostian, abesti bat sortu eta esatea, baduk ikututxo batzuk bere kantuei, ez dakit. Bai, de hecho, oin esatozula hori, ontxe bertan, zelan erutendan gainera mordo bat Flow 2000, ontxe dau jota modan, hasi ditzen entzuten Britney Spears, etxian mordo bat, eta indot abesti bat, Britney Spearsen estiloko beat batekin dela superrantzekoa. Kriminalen, oza, bera besti bat kriminal ez dakit ezagutza zuen. Dauko kristonantza eta bai paseta jat. Bai. Esan duzu Gasteizen egon zitzela lagun pilua fanziela bertara animetan. Eukidozu nien, babes hori lagunena, etxekuena, etxepekuena. Bai, eukidot. Gu kuadrian ez gari asko. Eta orduan, bakoitza dauko bere bizitza eta holan, eta askotan ez etortzen, baina lehenguan bai etorri ziren, en plan, danak. Eta daukot, etxien daukot babesa, laguneko bai nahiz eta ez etorri beti daitz kontzertu baino lehenago daukot mensaje mordoa lagunenak, bai sentirutenaz arropauta. Badakigu baietz, eta mesutxo bat gaina bieldu dabe zeuretako bai. Apanix! Bueno, badakigu galde gazten zauzela, eta piloak posten gaitxu zu bertan egotiak. Eskatu duzkue zehozer preparetako zuretako, eta horretarako ezkartu gara 3 gaur. Bai, eta hori aprobetxagoaz, pentsetan hasi gare ez, Anixe azken urte honetxan musika munduen atope dabilela, eta gure buruai galdetutza ez, Anixek noiztik dauko ez, musika munduaz olako harremana. Naiz da, igual esan guratxuenak azkenengo urte honeik izen ez, eta iruroi etorri jaku burura txikinak itzenien merendola goztietan eta afaixak eukitxagen itxunien afalosteko momentu areitxan Maria Isabelen erritmora eskaintzen zen itxun show areik. Bai, eta horrekin akordatzen pentsau dugu benetan azken urteetan sortu duzun zure proiektu honek islatzen dauela daukotzun personalidade fuerte hori, eta nahi dutzu hemendik animo asko bidali horrekin jarraitzeko, eta honekin jabukatzeko pentsau ze galdera alkosatzu gunein. Bai, eta bururatu jakuna ero galdetu gureko dutzuna da oinartin dozun ibilbide honetan, zein uste dozun izan dela ikaskuntzarik handixena. Eta izan da dana. Beste barik. Asko maitxe zaitxu, Anix. Agur! Enaben espero, Ondo gorde daue, porque ez duzti esan eze... Bueno, ni bestotzit esan etorri benitzela ona, baina... Enaben espero. Jakin daue eta biel dutzen merezutxua eta olakoak, beti behukigarritxuak, ez da? Bai. Lagunen mesua, eta lehen zuk aipatu duzu, baina Eurepa aipatu daue, Maria Isabel. Erreferente, umetatiko? Txikitan nintzen, naukon trajiak bere estilokuak, abanikuaz beti dantzan. Nik uste da, zela, bidixo mordoa nik ez dauko denak, baina egoten ginen nik bedoinaben, erruguinen ikasina eta gero bedoina bera jaizten nintzen. Eta egoten ginen Karmelekin, zala, hango arduraduna, txopota, bertara juten ginen umiak, eta egoten nintzen beti dantzan, Maria Isabel. Hor patixuan, dantzan, antes muerta que se zia, venga, behin da berriz. Aspertu barik, total. Aipatu gainera bai, galdera moduen, ero luzatu dabe hor, zeuri galderia, esanaz, zer dan, ze ikasgai, ero, ez? Zer geratzen zaren zure esperientzia musikale honetatik. Bai, ez dakit esaten, bai. Jo, Elier, galdera. Nik uste dut igual, ikasi dutena, geixen ikasi dutena da, ni nahuela hemen, eta beti daukotzu familixia, daukotzu lagunak, baina zukin bihotzazula aurre etortze jatzun da nahi, eta nik uste dut esperientzia honek bai lagundu duztala indartxu hau, nire burua indartxu hau itxen,
eta apur bat bestiek pentsetan dauiena gutxiago importetan, eta nik hori, nik uste hartu dutela indar hori, eta egisa gero beti daukogula jendean amoduen, momentos de bajón, baina nik uste hori izan dela. Hauzu arte izan bidala, ez da? Hauzu arte izan bidala, hori da. Han errebe baki hori zedan, berape, Hori da, berape itxen da balako musikia. Eta ikusten duzuen moruan, argisa datorrenean, badator Maider eta jokutsua. Argisa datorrenean, badator jokua. Hori da. Eta gaur, bosgora joagaz nator, orduen horrek zesan gura dau? Musika. Musika. Ondo, prez hauze, jokurako. Kamurrak izaten dien Maiderrek jokuak, Bai, normalin nahiko errazak izaten dien. Eta gaur gainera nahiko erraza da. Karri dut hemen mobila, erakusteko, eta ipiniko dutena da musika desberdinak, bai, abesti desberdinak. Eta lehengo segunduetan, asmatu bileko dozue, alik eta azkarren, zein dan abesti hori, bai? Prez hauze? Honekor hartzen zuen botoia. Botoitxoa daukotue. Botoitxoa daukotue hori da. Nik ingo batzutan zobein alde, bestatutan zobein alde, bale? Hola ningo, binaka ingo, ero individualki. Bai, binaka, seguro zuen, binaka edo banaka. Binaka. Bi kontra bi da, nik segur. Bai, eta egin zuena da asmatu eta albadozue jarraitxu abestisa, edo gutxenez estribilua abestu. Bai, badaki guan isek ondo abesten da, oan errak bai, bestioz, ondo abesten duzue. Nik behintzen mikrofonoa bajau dixela nik ez eta abestuko. Bai, prest? Prest. Bale, hasiko ga oso errez batekin. Bai. Erra izango de. Bale. Eguzkitziak zure izan. Ekipo guztia jarraitxu bidau, Ondo, bale, puntu bat. Ez dakit apurtu bestotzu nina, Ja, Ondo armozo eta etorri zara, Gogotxu irabazteko jokua. Bale, beste bat, a ber. Zer modu zaz. Ondo. Hori zakitzu bene, Claro, norberan aherrez. Hombre. Venga, beste bat. Venga? Zer beste da? Hori txano. Txano gori txure diortzioa. Zozoan. Zu baitu zozoa. Ondo. Vale. Zozoa. Oso ona. Letria ez dakit oso dakitzen, baina bueno. Alaitz eta? Maider. Eta Maider, hori da. Beste bat. Betikoak edo beti nerekin zaudetena. Ui, ez dakitzue. Untzarekin zer ikusia. Osa. Baina, ez dakit nire abestizan izan. A ver, aurrera igual. Bueno, nik uste dut abestakitzera oso, Eskaz, hau paso ingo dugu, ze bestela. Uste honean etxauketa, baina abotza bai. Ahotza bai. Bega, beste bat, a ber. Etxe perreo. Zunez bultanka, denborazka. Azkar, Oso zoro. Beste bat, ia. Hau ez? A ber, lehenengo. Hau da, merezi bate txilmazu. Bai, ondo. Nik ez dut esan behar, porque eski ikusten nabe. Ja, trampa. Emanuelekin bideu, epaimai moduen. Zema goiaz? Kontado zu puntua zinua. Pues, Beti pasetan jaku berdin. ¿Cómo que bibi? Berdin. Hiru bat, vale. Hiru eta bi. Venga, hiru eta bi. A ver, zein jarrek. Punto extra, kontu zukarreatik. Hau jarreko dugu, a ber. Ez dakit. La de bederatziak ona. Hori da, zen da. Hori da, eta zan ditzen abestisa. Badakigu, abestisan izena. Ez que ez dakit izena. Errepidean. Bueno, baina, azpetin jabe. Bai. Hiru, Hiru eta hiru, Oi, animo. Baina, jarriko gu bat. El blues de no sé qué. El blues de...
Ai, que rabia. Aranjuet. Hori. Eta norena da? Roten. Roten, hori da, ondo. Venga, beste bat olan erresa. Nor ezin da lehenengo? Goea baitira zurekin batera. Venga, no batera estribilua. Ta elkartuko gara berriro, gure betiko lekuetan. Ondo. Hombre, azte buruen ibili basaie hor kontzertuetan, hau jakin inbiz, ebe? Kantau ez daki, baina dantza ondo itxozu, Eta gogor emon bebai, en seria, po! Venga, besteren bat. Pare bageixo bengo dugu? Venga, bai, pare bat. Bai, zelan goiaz puntua zinuen? Lau. A ver, ni puntua zinuen. Que tramposo, Anar trampak beste besta betxen. Azertetan da benak Irabazi. Vale, ju. Bai, a ver, zuko geratu urtuen. Venga, hau. Kaina kai, baina ez dakite izena. Beste bat. Esan illa kantua, Bai, beste bat ipiniko dugu orduen. Venga, ba. Badakixen besteren bat. Zailtxua Bat matolan nahiko erresa. Hau mundu guztiak ezautzen dago. Laguna, iritsi da eguna, bihotzetan ikusiko duguna. Alkoa betzirena. Ondo. Zein da? Empati gutxiko dugu. Izu, ze polita zarezu. Ai, txo. Azte euro honetan entzundo gainera. Zeinena da? Perretxe porra. Eta zelan ditzen da bestixa? Ai, Zuzar, ez. Nola ditzen da? Zelan azten da letra? Iritsi da eguna. Iritsi da eguna, hori da, ondo. Urbenze. Bai, azkena. Anixek eta Arianek irabazin jabe. Hemen dabil, jun kontzertu eta moduen beste bat eskatzen. Baina, bueno, hola nitxiko gu, irabazita. Bai. Premisio bat hartia. Ba, hori da, hor dakotzu gaina zuen aldien, ja, ez da pasau talderantz. Oso ondo, baina. Hola nitxiko zaitxuet. Ba, eskerrik asko. Anerren musikia eta zuerretan etxiko zaitxuet. Hori da, Hemen daukotzu hor, lehiakortasuna handixa Anerrekin, Gaina dauko musikia, dauko kantua inja, bideoklipakin eta guzti, Ez dara bakarrik gaur egun kantu bat itxia, ez? Kantu baten atzian be gauz asko da, Holtza gainera zela igo, bideoklipa, gaur egun sare sozialetatik bai, inkluso geixau saldu zeik ez? Zuzeneko eta nemun baino, eta asko pasetan da hori bai. Ez da hitz eure kasua be hola xean, Anixe? Sare sozialetan, nik egia esan TikTokian ez dut euki eze birala. Baina bai ikusi dut inguruan jendeak igual TikTokera bixo bat igo eta biralain eta batian jarraitzaileak Instagramen igotzen eta kontzertu mordua lortu. Nire kasua ez da izan, baina bai sare sozialetan oin daukogu kriston nik uste dut aukera politxa, ondo erabiltzen mozu eta holan, ezagutarazteko. Bai, hori pasetan da Galdegaztera sartu zirenekin. Galdegaztera behin etorten anien bat, bum! Eta hor da, ja... Hori da, ikustengo jatzeko kontzertuak, bestia, elkarrizketak, danetik. Musikian agaitz berbetan, baina irratixen be, badukotzu zure tartetxoa Anixe, ez dakixenen dako, zer da tarte horretan itzen duzuna? Jutenaz, gazteara, astearte arratzaldetan, bizitza errazteko erraminta bat aurkezten dut astero. Eta bai hori itxen dut. Bizitza arrazteko erramintxak, dano gure dolakoak, ez da? Bat, burura etortagatzuna holan bat, erramintxak gainera ezinbestekoa dana gaur egun zeuretako adibidez, ero inguruko baten dako? Bueno, ezinbestekoa ez dakit, baina lehen egon gare mikrofono atzien berbetan, eta daue aplikazioa daukona izena, ez dakidan aplikazioa berez, DolaAI da asistente pertsonal bat, ez que kamaria irakutze benotzen, baina berez ezin maz, ez da ikusten. Ikusiko gore logua. Eta da inteligentzia artifizialak sortu dauen programa bat, sartzen dozula WhatsAppian, zuk sartzen zare DolaAIren webgunera, sartzen dozu zure WhatsAppian, eta
aldozu hitz egin berakin. Orduen da, izango basa moduen zure lagun bat hitz egite dotzasuna, eta zuk itxen dozuna da, Google kalendar izango basa moduen, berai esate dotzazu, astien zier daukotzun ekitalixak, ekintzak, edo, daukot ingles, atzaleko seiretan, abisa un mese, o daukot goienako elkarrizketa, abisa ordu bete lehen hau. Eta berak bidaltzotzu abisuak. Osa, zuk aldotzazu esan, audizio bidez, bidaltzotzu, euskeraz ez daki ongoz, hori da txarrena, baina bidaltzotzazu audizio bat erderaz, esatotzazu ze daukotzun, eta gero berak guro eta abisetia daukotela inglesa sortziretan atzaldeko seiretan. Seiretan bidaltzotzu mezu bat WhatsAppetik. Eta da hori, eukiko bazin moduen asistente pertsonal bat. Hobe bai, eukitzen bozu kontzertu bat hartu eta zuk lehen esan dozu ETS ikusten zezera. Egon zarela. Igotzen dozu kaptura bat bertara, konbersaziora, eta berak sortzen dutzuia ekitaldixa eta abisa bitxotzu egun balena o zuk nahi dozunien. Despistautxua garen ondako, erabilgarrixa dudabarik, ez da? Oso erabilgarrixa, bai. Ez dakit olako geixau badazen, aplikazioak izaten diedanak, ero ez? Ez, adibidez behin esan hauen, eta ez galdetu goin zeintzu ziren pausuak, baina berez behin esan hauen adibidez, supermerkatuan zelan aukeratu filarik onena. Eta ontsi horretan enasakortan zela zan, baina olako bat, gero bai, adibidez aurreko baten erun hauen WhatsAppeko aktualizazio batzuk, eta bat zan, ontsi aldozu, bidaltzen motzu norbaitek audizio bat, aldozu transkribiru. Mutotzazu, egotezare sakatzen audizioa, mutotzazu hor dauen fletxatxuan eta jartzen dau transkribir. Orduan, imagina, zela bilera baten, bidaltzotzuela audizio bat, aldozu irakurri momentuan, osaz klasian eta guro zuentzun audizio bat, aldozu inolan. Gero aurrekoan bai, erun hauen nabil hemen txapagoz. Interesantia da, Aurreko baten erun hauen ontsi dabit hater mordu. Aurrekoan ni jasonan komentarizioa negatiboa eta daz pista batzuk aldotzuna emun Instagramak hater horreik jakiteko zeintzu dien. Askotan haterrak izaten die inguruko pertsonak o ezagunak. Anonimotasunetik beti be. Bai, hori da. Normalien idazten daue anonimotasunekitik, baina beti die inguruko pertsonak geixau nire kasuan ez nahuela ezautzen kanpoko jendiak. Orduen, dau truko bat, ez dakit hasi espliketan, porque igual txapa larre, baina Instagramek esaten dutzu zein dan pertsona horren e-maila osorik ez, baina isa e-mail dana aldoz ikusi, usto diela lehengo 3 letrak alditxuzla ikusi, eta gero bai bere zenbaki, telefono zenbakiaren azken 2 zenbakixak. Orduen, normalien zelan dan ingurukua, aldozu jakin, nik más o menos nik usto baketela zendan. Ez dakit a ciencia cierta, en plan, euneko baina nik usto dut. Oso tarte interesgarria, benetan. Musikara bueltauaz, ez dakit, etorkizune hurbilian, ero zerbait prestatuta, kontzerturik? Maiatzian daukot Nafarroan, Miranda de Arga ustot dala erreixa. Eta ingo zinuan kontzertu bat Bergara. Bai, deitzen musta zuen, izu berposi. Udaletxe, izan beharko. Jarri kontaktuan eta nina superpres, Bergara guztagat mordua. Gainera, nire anaian nobixia alban guarda, así que... Eta, zein da, zure abestidanetatik, alda izan batekin, geixo kostau jatzuena idaztia ero, hastia ero, sortzia ero. Ontxe bertan, geixa da, atara ditxudan danak, ez daukot rekuerdua kostau jaterenik asko. Igual, daukot batzuk oin nahuela sortze prozesuan, bai ari jatena kostetan, o igual, nahuela estankauta ez duzta konbentziruten zati batek, eta ez dakiz zelan emun bueltia konbentziruteko. Nik uste dut, oin atara dotenak, ez jatela kostau asko, urte jatela bastante natural, eta de hecho, ataratzen ditudan abestitza guztagat izatian aliketan naturalenak, bestela nik uste dut gero galtzen dauiela engantxe hori edo bestela igerritzen da. Eta noiz baitxian eukiozu blokeo, ezin dut idatzi, ezin dut aurrera? Bai, askotan. Batez igual sentirute dutenien presinua ataratzeko, venga, atara bide ez dakizen bat abesti. Hor, bloketan azmordua eta esate dut, ez do nahi. Eta orduen egotenaz igual, aste bat inbarik eta gero ia sartze gagoa berriro etxeko.
baina bai blokeuak askotan. Eta gustatzen jatzu talde bat bergarakua, hola, espezifikua? Ba, adibidez, Sotoalde guztia jat. Bai, Sotoalde, esango nauke. Bastante zure estilua eta bai. Egun duzu, Anitxe, zeure datozen kontzertuen berri be, hane hongo zari, ez da? Lehengo filetan. Sarrerak eskatzen motzen zue, bideratuko zue. Bale. Bueno, kuadrilla, eskerrik asko geurekin egotiarren, baitxa realizazio gelan saioa jarraitzen egon zaien hoi. Anitxe, placer bat, geurien egotia, eta ekarri dozun danagatik. Baitxa kaseteengatik, armosoagatik, eta esandakoengatik. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Eta gainontzeko hoi, horrengo saiora arte.